Bueno, zuk atzo baita ere estrainatu zenun, aberrondo esateten, erreplika, hau ondo ez, beno, infernura junez, infinitua zan da. Zure azken lana da, zemoz, nolakoa izan da baita ere harrera? Oso oso pozik egon gelditu ginen. Egia esan, ardura pixka bagenekan, horre atzoko pasea pelikulan parte hartu duen jende guztiantzako lehenengo aldia zen pelikula ikusten, eta hainbeste denbora zegoen haiekin lanen, haiek ere kuriosidadea handia zekaten, ze kristoingo genuen, egia esan, gure pelikula berezia da eta zaila da azaltzen, guk behintzat ez genuen lortzen oso ondo azaltzen, eta haiek ez zekiten oso ondo ze ikusiko zuten, eta egia esan oso harrera ona izan genuen, eta oso pozik. Esan dezu ez dela erresa esaten zer dan, nola kontatu nahi izan dezuen, zertaz di joan, baina nik dakatena da sinosian, 1979an, Zikuñagako Ama Birjina desagertu egin zan, utxune kolektibo bat, utxunei buruzko filma da hau, nire aita Juan Gutierrez zinemagilea duela urte batzuk hil zen, eta zeri buruz doa erreplika. Hori dakat jarrita. Zer nik uste ez duela jakin. Ez da getxepe jo, Bueno, ondo ibilida, ez da? Oso ondo, bai. Ordan, konta eguzuzuko, eta? Erreplika da utxunei buruzko pelikula bat, hasi zen, aitaren heriotzak nigan utzi zuen utxune intimo eta pertsonal hortatik, eta pixkanaka adarrak azten zaizkio eta irikitzen doa utxune kolektibo batzuk bilatuz, eta batez ere Zikuñagako Ama Birjina hori desagertu zenean edo lapurtu zutenean auzoan utzi zuen utxune horri buruz. Ustezu gaur egun danok gaudela utxune baten sartuta? Ez dakit hori, nahiko negatiba iruditzen zait. Bueno, gaur ez da oso positiba, aste hartiak ez zaizkit asko gustatzen. Nik bai uste dut, bizitzan zehar utxuneak etortzen zaizkigula, gauza txarra gertatzen zaizkigulako, eta ikasi behar degula utxune horiek betetzen, eta aurrera egiten gure bizitzan, eta horrela bizitzen jarraitu behar degula. Eta horre gestionatzen modu baten ala beste baten. Eta gero, nork emon zotzun bultzada hori, proiektua hasteko bultzada hori, laguntasun hori? Guk kolektibo bat gera, guk lan egiteko modua beti kolektiboan dago, gainera horratzean ditugu gure... Gure kolektiboa! Hola, equipo! Kaixo! Oso da, lan hona, zorionak! Galatik zetozen, eta justo niatean naizen momentuan hor ikusi ditut azten zudela. Orduan, nik ideia hori bai sortu nuen, baina azkenean kolektiboak eta horrek egiten dugu. Guk lana beti elkarrekin egiten dugu, eta denon artean laguntzen, gara hori. Ez dakit nire sinopsiak zerbaitetan lagundu duen, zuriak bai, baino baitare badazkau, imaginatzuk, trailer txiki bat, erreplikarena, daikari sartu bidoa, ulertze duen zerbait. Zer esaten digute irudiek. Zer funtzio betetzen dute. Mezu bat bidali digu egileak irudiaren bitartez. Edo gu gara mezu hori sortzen dugunak. Carmelo, Txemari eta patroi lujan dio. Hau, Zikuñagako Ama Birjina da. Gipuzkoako 7 Ama Birjin beltz ospetsuetako bat da. Bueno, irudiak oso onak, interesantiak, eta ahotsa. Zure ahotsa da, ahotsa. Zeratik hautatu duzu zure ahotsa jartzea? Historia guztiaren muina oso intimoa delako, orduan hasieratik esan genuen, nik gorroto dut, hemen egotea adibidez, eta... Hombre, gorroto, pello, gorroto... Ez zuen gatik, kamararen aurrean egotea gorroto dutelako, eta mikrofonaren aurrean egotea ere gorroto dut, baina bagenekien, historia hau nik kontatu behar nuela nire hitzekin, eta horrela sortu zen hasieratik. Modu baten labeste baten, bihotza iriki zeinume ez da? Nolabaiteko biluzte da pelikula. Karo, aitzol horre eukin je, ez dugu eskatuko biluzteko. Emozionalki aitzol, baina eskaban animalko zinean alako oso zeitxia? Familiakin... Ez dakit, azkenean utxune batetik
olako gauza bat eginda utxune hori betetzea ere bada, ez? Nolabait utxune horretatik betetzea, ziur aski bera orain bete-beteta dago, eta hau, bueno, ez dakit, haurdunaldi bat bezalakoa izango den, baina ia, barruan daukasun hori, botatze hori, ez? Eta ez dakit, nik askotan pentsatu dut, ez? Autokoreografia zerbait, edo idatzi, eta askotan idatzi eta dekodaz gertatu zaizkidan gauzak, eta baina ez dakit, askotan norberaren bizipen horiek kontatzea, biluste horrek beldurra ematen du. Hombre, aurrekoen belokik ezauzkun, atzo bertan, liburu bat prest sakala. Liburua ez, eta bere bizitzako dokumentala, kontuz belokikin. Bai, bota eban esklusiba hor gainen. Eta, turra bezain luzea, o? Ez, zoze motzaua, Eta aurdunaldia esan dezunean zati behitu. Guro nintzai. Hombre, dano Guztia dakigu. iten nahi alda, utxunea sentitzea alda. Ez, orain ez daukat utxunerik. Abenduaren 27 aurrera agian bai. Orain bete-beteta nago. Utxunea guk onintza faltatzea eguneako, utxunea guk sentiuko. Bueno, baina itzuliko naiz. Hori ere bai. Zoritzarrez utxune batzuk ezin dira itzuli, baina beste batzuk bizitza aldakorra denez joan etorriko gauzak dira. Baina importantea da utxuneak, eta egia da bilusteak beldurra ematen duela, baina badakizueni emozioak adieraztaren oso aldekoa naizela. Orduan, unkitzen hau jendeak bere emozio edo bere sensazio intimoetatik, film bat edo liburu bat sortzeak eta unkigarra iruditzen zen. Eta, karo, atzo, bilok estrenatu zen duten zuen dokumentala, eta ezin izan dezue ikusi elkarren lana? Ez. Ikusiko ezue? Bai. Nik Beniton sola ikaragarri maite dut. Badakat anekdota kurioso bat Benitokin, guk bi aldiz irabazi deu Lekeitioko zine bilera, eta saria jasotzen dezunean, saria eta gero Benito igotzen da beti, eta bere speech txiki bat ematen du. Eta bietan Benitok esan du, irabazi den pelikula hau nik ez batere maite, ez bate gustatzen, nahiago beste pelikula horrek irabazi balu. Ojo, peio, baina gorrotu hitza ezeban esan iguel. Baina Benito hola da, sentitzen duen bezala esaten du, eta gero luzez da zabal ibiltzeiten egon ginen, baina, niri hori asko gustatzen zait, natural, hola sentitzen badute batik ez dut. Oso, gainera da baitu nik premioa emanin behar dut. Saria da, herriak ematen duela, ez da berak ematen duela. Saria emanin behar dut, baina nahi ez zain gustau. Eta listo. Oso,